Etxe barnera zararazi zuen Andere Mariak freskagarri bat ekar ziezaioten agintzeaz batera. Luzaroan egon ziren biak liburutegian gorderik. Bitartean, gero eta handiagoa egintzen Prioreko atarian bildutako jende saldoa. Endaia guztira bareiatua baitzen ordurako iritsiak zirela peioti buruzko albistegia. Halako batean, guztien aurrera irten zen Andere Maria jakimina atzezera eta guztiak han egotea eskertu ondoren hala esan zen. Peiot, ongi dago, preso dute ingelesek Primuseko gazteluan. Gutunean eskatzen du urtero bezala egin dezagula festa bizintxo egunean eta edalontziak gora jasota egiteko topa bere izenean. Aurki izanen dela berriro gure artean. Hitzaiek esan ostean bere gelan sartu zen Andere Maria. Bakarrik eta uskur. Etxeko inork ez zuen ikusi ondorengo hiru egunetan. Ez eta jai egunak iragan artean. Denok baikenekien bihotza zeukala pitzaturik eta umorea tristaturik. Denok genekien emakume handi eta sendiberaaren atsekabearen berri. Peiot ingelesen esku baldin bazen ongi eskuloturik egonen zen ziega beltzenean urkamendira eramanen zuen epaiketaren zain zalantzarik gabe. Behin eta berriz aitortua baitzuten ingelesek Peiot harrapatzeko grina. Alde batetik goretzi egiten zuten kapitainaren adorea. Halako itsasgizonik ez zutela neoiz ezagutu aitortzen zuten eragarbian, baina bestetik ez zeuden prest barkatzeko art ingelareterako erret ontziterian eragindako ondamendiak. Ez urte hartan Hendaiako bizintxo jaiak ez ziren besteetan bezalakoak izan. Aurrerantzenean ere urtero gertatu zen festa egun haiek ilunduko zituen zerbait. Gogoan dut esaterako handik bizparu urtera 1807 gareneko uritik urengo urtarilera bitartean lau hilabeteko epe motzean, alegia, nola iragen ziren Hendaian barena 78 soldatu, 12.000 zaldi eta 100 kanoi baino gehiago Donostia aderantz. Napoleon Bonapartek bidaliak ziren. Ustez, Portugal aldean piztuta zegoen gerla borrokatzera. Geroago jakin genuen Donostia eta Donostiarak menpe hartu eta azkenean hiria kriskali ondoren alde egin zutela bertatik. Handi gutxira gauza bera egin zuten Wellington generalarean gutaroste ingelesek et ere Napoleon gerlarien ostetik. Orduko hartan ordea, denbora eta astia ukan zuten Hendaiarek herria ustu eta sorteritik uruntzeko ahal izan zuten beste. Milaka eta milaka gizonen joan etorriak hankazko ratu egiten du beti herrian. Astoramena beraiatzen da alde guztietara. Dizkara eta zalaparta bihurtzen dira egunerako aurrau. Bolboraren usaina jabetzen da baster orrotan eta ondolaren gorria gainditzen zaio soldaduen uniforme guztietako koloreari. Gerak ez baitakar galtzailearen ondamendia eta irabazlearen zorigaitza baizik. Ederki ikasia daukat nik hori. Priorenia ondoko kanposantu ederean, 20 herritar ehortzen genituen urtero.
sekula ez dut nik inon ezagutu leku hain ederrik. Oroitari sume bat han, gurutze garbi bat hemen, lore sorta bat hango basterean. Alaia zen gure hilerria, eta noz nahi biltzen ginen bertara herritar guztiak. Hildakoei agur esatera eta zergatik ez baita egurastera ere.